Bueno, gaurko gaize da gizartea eta berrikuntza. Ni batez bezentratu naz gizartean aurkezpenan egiterakoa lotura bat egin dutulako. Gizartea eta berrikuntzaren artean, hau da, ikusiko dugu gero azkenien, baina berrikuntza soziala edo hortik akorbat egin duguna lotura bat gai bien artean, bai? Gana dela, gero eskatuko tzat marinari zagatzie autodiagnosian agertzen diren puntu berrikuntzaren inguruen eta argituko dugu berrikuntzaren inguruko beste puntu batzuk bai. Bueno, helburua ezagutzen duzue, azkenien da kontzeptu nagusiak argitzie eta ezagutzie gizartearen inguruen eta berrikuntzaren inguruen, bai? Eta hau da niretzat gai nahiko zaila azaltzeko, bai? Zuen izaera gaitik batez be. Bereiztie bezeroak alde batetik eta gizartea beste batetik zuen kasuan oso zaila da. Bai? Eta administrazio publikoan orokorrean eta ekintzailetza sozialeko erakundeetan baitxe, ez? Orduen, saiatuko gara adierazten gizarteak elementu honek zeintzuk beste berezitasun edukileik esan bezero ikuspegitik aparte, bai? Jakin da zuen bezeroa gizartea dela. Orduen, ikusten duzu hor jarri dutzuet bintzet esate baterako Eusko Jaurlaritzan egon ginen proiektu batean dela urte batzuk Euskalten eskutik eta hor herritarrak agertzen ziren bezeroak bere horretan jarri beharrean baina gizartea eta lantzerakoan bai egon zala kudeaketa aurreratuko ereduen aldaketa bat, moldaketa txiki bat egon zan, eta fokoa aldatu zan. Orden, jartzen dut hor transparentzian erreferentzia bizit, marko bizit. Egiz esan, bigarrena da, kudeaketa publiko aurreratuko eredua, eredu bera da, baina momentu horretan Eusko Jaurlaritzako proiektu horretara egokituta, bai? Eta hor bai ikusi ziren, hori ez, beste puntu batzuk. Jarri dutzuet batez be elementu honetan, hor ikusten dalako alterik handizena, bai? Bestera, oinarria eta kontzeptuak orokorrak dira, kudeaketa aurreratuko ereduak, bai? Orduen, gogoratuz ereduak, zer esaten daren ikusten dugu gizartea dela, erakunde oro gizarte egitura baten barruan dagoenez, eta egitura horrek erakundearen garapena erraztu dezakela, lehiakortasuna baldintzatu eta mugatu leike. Orduen, garrantzitsua da gizartea beste interes talde bezala ikustea. Hau, erakunde guztientzat, modu orokorrean esan da. Orduen, ikusi beharko dugu, hemen azkenin planteatzen dena da, gure fokoa familietan eta ikasleetan jartzeaz gain, inguru batean gauzela, bai? Eta inguru horrek gudan eragine deko moduen, guk inguruan den eragine deko gulen. Orduen, ze puntutaraino garan horren konsiente eta ze puntutaraino zaintzen eta lantzen dugun hori. Hortik doa gizarte elementu hori. Ez gure inguru soziala zein den identifikatzearekin eta zer egin geinken harreman hori zaintzeko. Orduen, berzio publiko horretan, ikusten baduzue, foko aldatzen da eta ikusi zeintzuk gauza planteatzen diren administrazio publikoan gizartea zari garenean. Alde batetik da, jokabide kodea, barne jokabide kodea, kode etikoa hori zaintzea eta garatzea, gardentasuna, partaidetza bestelako erakunde batzukin, aukera berdintasuna, hizkuntza politikak eta hauen zainketa, batez be hor jartzen da foko administrazio publikoan. Eurei oso zaila etxen jakelako Eusko Jaurlaritzari bereiztea gizartea eta herritarrak. Orduen, bai badea gizia erakunde batzuk, fundazio izaera eta bardekenak, askoz begia identifikatzen direla enfoke honegaz, enfoke orokorragaz baino. Orduen, badazpadan ekarri dutzuet, administrazio publiko garen inien, jakiteko baite zeintzuk beste aspektu zaindu benkezan. Egize da, zuen dinamika haitxik, eskatzen jatzuela guztia hau zaintzea, baina, bintzet ikusi dizuela, holan planteatzen gara. Ondarte bat, zituatza zarien? Justo. Jarraituko gotako bat, ez dela gotako gara, bai? Aurrerakan markoan,
hor, badakizu horrein duzuna da, uztartze lan bat, eta orduen, alde batetik, gizartearekiko konpromisoa ikusten da, eta hanek esan nahiko da, zelan definitzen dugun zein da gure gizartea, gure inguru sozial hori nor da, zein da, eta horren inguruan zer egiten da. Gero identifikatu duzu hezkuntza sailak gizartearekiko dituen lerro nagusiak nola bultzatu. Eta horrek esan, zuek esan, baina ez dakit hauek gehiago zen bideratute ikasleengana edo modu orokorrean esate baterako inklusioa, jasangarritasuna, hezikidetza, eleaniztasuna, suposatzen dut guztio bideratzen dela zentroetatik ikasleen bitartez, ez? Hortik aparte, ikusten duzuz bestelako ekimen batzuk ikasle familietatik aparte gizartera begire, ingurura begire orokorrean? Zuen zentroetan? Herriagaz? Igual horre errezago, ez? Herriko ekimen batzutan parte hartzea, edo... Joan gara, jarri dutzuet adibide bat, ez da eskola publikoa, ez dut uste urten behatzuenik ekzemarik ez ezer, ez? Baina uste dut, bai dala, kudeaketa horretatuaz denbora asko dago lanien, eta adibide moduen ulertzeko urexelan enfokatu da gizarte dut eta adibide interesante izan likela. Eta oso errastraslado ginkela gure realitatera, bai? Orduen, ikusi hor, konpromisoa, azken hezkuntza sailak zeintzuk gauza planteatzen da bezan ja gizarteari begire, eta gero emaitzak gizartearekiko. Gero, inekik izan da emaitzak batez be hurrengo saioan da ikusiko duzu esala, nik hemen jarri dut despista txiki batzuk gizartean zer nortu leike, behintzat situatzeko. Orduen, hor ikusten duzu, ikastetxearen gizartea zer den hausnartu eta definitu, zuek zesango zenkien, zein da? Zuen gizartea. Esan dugu ez direla bereziki, zehazki, ikasleak eta familia, zein izan alda zuen inguru soziala. Auzoa, esate baterako. Zuek impacto nahiko handia egiten duzu inguruan, ez da? Bakarrik trafikoa dela eta ez dela? Nun gehiago izan lehike? Herriko instituzioekin, udala eta da? Hori zuen gizartea izan lehike? Esate baterako, ez da? Gero estelako erakunde batzuekin. Gero herriko merkatal zentruak edo merkataritza orokorrean, esan nahi dut hor ez dakit esate baterako jantokietan eta jasangarri proiektuetan edo igual behartoko produktuak erabiltzen baduzu esado beste horbe, impacto zuzen bat, eragin zuzen bat egon alda, inguruan, bai, hori bezuen gizartea izan alda, hornitzaile eta bat, bai, usten gozu hori? Orduen, esaten gabiltzena da, gure ikasle eta familietatik aparte, da gure bezeroetatik aparte, beste inguru soziala zein da, hori guk identifikatzen dugu. Nortzuen gandekogu bat ez beragine eta gure guan, argi da, bai? Eta hori izango litzeke gure gizartea, hori definitzea, izango litzeke hemen planteatzen dara, bai? Orduen, hor, Andoaineko ikastola jarri dutzu, publikatuta dagoelako euren txostena kudeaketa aurreratuaren inguruko kudeaketa gida, eta eurek hor jartzen dabe, ikusi jarri dutzu euren definizioa, gizartearen definizioa. Alik oso argi dauka ingurune sozial baten parte garela, eta ingurune honek gure ahalmena eta garapena baldintzatzen edo hobetzen laguntzen duela. Oso garrantzitsua da, gizartearekiko konpromisoa izatea, batez ere Andoaingo herriarekin duen konpromisoa. Batez ere zentratzen da herriarekin eta herrian bertan lukialdara harremanekin. Horrelatik, gure hezkuntza bete beharrez gain, ekintza gehiago burutzen ditu Andoain herriari zuzenduak. Gure ikastolak, gure inguruko entitateen garapena bermatu nahi du, gure ahalmenetara egokitutako gizarte lan eraginkorra egina. Honetaz gain, ingurune jasangarri bat lortzeko ekintzak bultzatzen ditu gure ikastolak. Eredu orokorrean batez bedau, inguru sozial hori lantzea eta identifikatzea eta gero jasangarritasun kontu, inguru giroarekin eta lotuta, bai? Orduen, horben, zentroek badugu zer landu, bai? Ez bakarrik gure bitartekoak eta baliabideak ondo kudeatzearekin, gero hor badau
esate baterako, batzutan erreziklatze lanetan eta herrian eduki aldau impacto handia, bai? Edo kompostaje kontuetan, da holan, batez behantokikoak eta zeten diren nahiko berezizek, ez? Ez da kompostatze, esate baterako prozesu guztitzek bardin balio. Ni Gernikarra naz, esate baterako Gernikeko eskolan izan zen erronka bat jantokiko ondakinekin zer egin, eta hori zelan erabili kompostaje moduan, esate baterako, bai? Orduan, hor badoz proiektu interesantiak eukilik esenak, eta herrira begira referentzia zenak direnak, bai? Bueno, ez dut zuetan irakurriko, baina ikusi apuru bet foko batzuk jartzen da, euskal kulturan eta euskaraz ezin dara matza ikastolia da, 50 urte, kooperatiba da, eta orduen, helburu nagusi moduan jartzen da euskara herrira zabaltzean, doaindarrak euskal kulturan oinarritutako hezkuntzan eta euskara zabaltzea, tandoainen euskal eta euskal kulturaren inguruan antolatzen diren ekintzetan eragile nagusia izatea. Hau da, ez bakarrik ikastolatik bertatik proposatzen diren, baizik eta herretik bertatik datozenetan be parte aktibatzea. Ez bakarrik gure iniziatiba danean, bai? Hori egiten duzuen? Herritik datozen proiektuetan parte hartu? Bueno, hori izan alda lehenengo kapitulu hori. Orduen, onarte, gizarte dozuen inguru sozialaren definizio horretan, situatzen zari jakingo zinki esaten zein dan zuen inguru soziala? Ulertzen da idea? Bale, inoz gero ukuko dozulako ariketa, horren diagnosia egiteko. Kontzeptua argi dago. Bale, guazin ikustela orduen, zuek bigarren atalean jarri dozuen enfokea, hezkuntza sailak gizartearekiko dituen lerro nagusiak nola bultzatu. Eta zaten, gai hauek aurrera eramateko, ikastetxeak inklusio kulturartekotasuna landu, jasangarritasuna, hezikidetza elkarbizitza, eleaniztasuna, ikas komunitatearen prestakuntza, teknologia berrien erabilpena, ebaluazioa, ikastetxearen autonomia. Zuen ikasle eta familietaz gain, gai hauek lantzen duzuez edo enfokatzen duzuez herrira begire, modu orokorrean, hauetariko batan bat. Esate baterako, gogoratzen dut zentru baten eguala programa bat zentruko ikasleekin zan, baina gero bat igual herrian be eragina eta zan ikasle etorkinak, igual etorte zirenak kurso ardian edo kurso hasieran bardin da azkenean, ez? Zelan integratu ikastolako edo eskolako dinamikara, bai? Eta hor, proiektu sozial moduan jarri den, kirolaren bitartez zelan lortu bai ikasleek eta bai familiek zelan integratu herriko gizarte txiki horretan, bai? Esate baterako. Fokoa ikasletan da familietan jarritea da, baina azkenien, bai duena da, familiari eskaintzen jakoz herrikoekin bestelako lotura batzuk, erreferente batzuk eta aukerak saren moduko bat sortzeko eta zabaltzeko, bai? Oden, igual batzutan zeharka edo, igual zuzenean gure ikaslei bideratuta egun arren, edo gure familiei bideratuta egun arren, igual zeharka bai lortzen dugu eragin hori herrian, ez? Bai, holakorik edo, enten duzuen? Antzekorik. Bueno, hemen proiektu hauek zuen programetan txertatu da horrek, orduen suposatzen dut nahiko bideratutokiko duzuena, ez? Edo? Bakarrik? Bai, batzutan batzuk landuaga hongo dire eta garatuagoak eta beste batzuk bai guan. Baliabideen arabera izango da edo zen? Denporaren arabera? Bai, hori da, proiektu asko dira, ez? Bai. Bueno,
gutxiu. Hori da. Bai, azkenin nik uste dut fokoa gure zentruko erabiltzaileetan jarrita egon arren gizarteari begira bai egiten dela lan garrantzitsu bat, ez? Ez dire justo gure gai akademikoetan zentratutako enfoke bezik eta azkenean bestelako baloreetan eta kontuetan zentratzea, eta honek azkenean guk gabizena da formatzen gizartean eragina izango duten pertsonak, etorkizun laburren, bai? Orduen, gure duzue, gure zentruko erabiltzaileetan jarri ezkero fokoa gizartean egiten dugun eragina garrantzitsua da zeharka ikusita egon arren. Baina, eredua begira, bai bada garrantzitsua bintzen kontzeptualki desberdintzea. Bezeroak eta gizartea ingurumodua. Bai? Orduen, hemen, esate baterako Andoaingo ikastola horrek planteatzen da zein da gizartearekiko beren konpromesua eta gero herriarekin hauek garatzeko zeintzuk ekintza edukela. Nik flash txikitsu bat jarri dut gero hor lotura bat jarri dut sartu nahi baduzue astiro eta ikusteko eta informazio gehiago jasotzeko, bai? Baina esate baterako, eta seguru horreko batzuk zuek egingo duzu ezela. Olentzeroren etorrera. Horretan seguru baietz, ez? Edo txokotatik euskara erakusketa Gazteron. Zarren egoitza bizita, hau tipikoa izaten baitxe. Eta igual txistulariek asuango zari, edo txirulieraz, edo... Martin Ugalde ipuri lehiaketa, Gabonetako apaingarriak, Saharako janari bilketa eta egutegien salmenta, hau nahiko tipikoa da, ez? Bueno, balako ekintzak esate baterako, ez? Herrira enfokatuta, bai? Bueno, ikusten da zuen, asko da, ose? Akek taldeari ikastolako frontoia ustea, hau beste enfoke bat izaten da, gure instalazioak eskaintzea herriari, batzutan, bai? Igual espazio handiak behar direnien eta ez dauzenien espazio publikoak, edo igual zuen kirol instalazioak zabalik iztea herriko donok erabilde izan ordetegi bat duen barruan nolako hori bilteko zuen? Zate baterako. Gimnasia ritmikako taldeari kupula itxi, pilota elkarteari frontoia itxi, egitezia taldeari gelak itxi, Sanjan da porra da, bost txiki aldizkaria, bueno, ikusten da zuez, bai? Orduen, da, gure ekintzetatik, guk programatutako ekintzetatik aparte, bueno, bestelako ekintza batzuk, inguruarekin harremana zaintzeko. Bai, oin ulertzen da beto, idea? Bere, ikusten duzu ez da laskatzen nolan ezer berezirik. Ego asko itxen duzu ez, seguru. Orduen, gero, zentru honek jarri da holan taulatxo baten, zintzuko bekuntza bendabezan gizarte ingurumearekiko konpromesuari dagokionez eta ingurumen irakortasunari dagokionez. Berak kontatzen da, horren inguruan zintzu kontu lantzen diren eta ez, baina bai bada jarri duzu eta hau adierazteko kudeaketa horretu, kudeaketa prozesu honetan azkenik planteatzen garkuna da etengabeko bekuntza ziklo bat. Orduen, hori jarri edeko zu ez da, gorako, edo? Orduen, errebisatu beharra. Ekintza batzuk egiten dugu, eta batzuetan gertatzen jakona da, ja hor gelditzen dela betiko. Eta noiz eta zenbatetan gelditzen gara errebisatzen. Benetan merezi da ekintza hau egiten jarraitzea, eta igual partaidetzatik ja asko jetxi da, edo apurbet desgastatuta gelditu da, edo beran momentuko helburua ja ez da garrantzitsua, edo aldatu indire gauzak. Zenbatero errebisatzen dozu ez planteatzen diren ekintzak eta... Bai, hor badau sistema bat hori errebisatzeko? Hori izango litzeke apurbet gurak eta horrelatok eskaintzen daren ideia edo pista zentzu horretan, bai? Ekintzak diseinatzea eta planifikatzea garrantzitsua da, baina diseinu horretan egon beharko da zenbatero errebisatuko dugun, zein sistemarekin, oda nok hartu daren parte, zein modutan, zer da neurtu nahi duguna, eta gero horregaz noiz egingo dugun hausnarketa eta bakiak hartu izateko, hau moldatzeko eta aldatzeko. Hau da, interesante izango litzeke
dekoguzien ekintzak gaurkotuta egotea, eguneratuta egotea eta benetan baliagarriak izatea. Helburura oso ondo enfokatuta egotea. Ze batzuetan ja inertziaz egiten dugu zelako kontuak. Beti indira, baina pentsatu ez dugu egiten, ez? Eta gauza batzuk igual apure forzauta gelditzen dire, edo ja zentzua galtzen da, bai? Orduen, hemen ikusten duzu, iturria, errebisatzeko edo hausnarketa egiteko iturria, ikusten duzu, batzuetan da hausnarketa estrategikoa, edo kudeaketa taldeko bilerak, edo kanpo kontrastea, euskalitegas egiten kanpo kontrastea, horri esker, identifikatzen dabez hobekuntza batzuk. Esate baterako, gizarte ingurunearekiko konpromisoan, herriko udaletxe eta taldeekin harremanak sistematizatu. Puntualki egin beharrean, edo noiz eta momentuan, baina egitura bat, sistematika bat. Euskara eta euskal kultura taldean 3 buru ezarri. Plan berria burutu eta definizio berria idatzi. Eta gero, ingurunearen arlo honetan, bigarren eskuko merkatua sortu, ingurumen kudeaketa taldea sortu, konpostagailu eta baratza sortzeko plana. Ingurumenean egituratuta daukazu ezintzu duza egin? Planifikatuta dauz orduan? Zuen urteko planean oso argi agertzen dire? Bueno, hemen lehenkoa, lotura horreko zuen, sartu nahi badazue eta kontestua ikusita igual hobetu eratzen da, baina ez nahi izan dana jarri akordete nekeza esango zalako. Orduen, gero emaitzak atatxoen, ez dakit, bigarren aurrerakan planteatzen bigarren atal honetan situatzen zarien, azkenean enaz hartu bizikidetza teloko kontuetan, zezuek nik asko beto ezagutzen duzu ez. Kontua da, ia zaintzen dire, zer puntutaraino konstiente garen planifikatuta egon behar direla eta revisatuta, eta gero bazuek esan duzuna, dana batera ezin daen, duartzen zuen lehentasunen arabera, eta zuen baliabideen arabera antolatu beharko zarien. Baina, behintzet, badeko guz proiektu batzuk horren gizartera begira fokori jarreta daukagu, zentzu horrena. Horrete bai, hor situantzia zarean? Horren, hirugarren atala gizartean planteatzen den, hirugarren atala daia emaitzak neurtzeena. Enaz larregien roiatuko, baina zeintzuk kontu neurtu aldiren, ze, karo, gizartean zer neurtu dago alda? Zelako gauzak iruditzea jatzu dezen neurtu aldirela? Edo, zelan? Modu bat izenik, planifikatu duguzan ekintzak engiren ala ez, ezta? Zentzu horretan, esatu bat erako. Karo, hor, emaitzetan gero roioko sari gehiago, baina hor enfoke bidea. Ekintza bera bete dan ala ez, eta beste bat, seguruenik garrantzitsua bat, helburua bete dan ala ez. Orduen, ekintza egun normalianeko zintzoa gara eta betetzen guz. Horretan, nahiko formal egiten gara. Ez dakit egiten dugun hausnarketa hori horrek lagundu dutzen helburua izan. Hori egiten duzuen? Gatsa baizeten da, ez da? Hori ez da nierrez ikusten. Orduen, batzuetan adierazleak eta jartzerako hanbadekizuen neurtzeko tresna magikoa adierazleak direla. Adierazleak ez dire jasotzearen, batzuetan pentsabarren. Adierazleak dire gero erabiltzeko, aztertzeko, datuek ondorioak ataratzeko eta garrantzitsuena, gero erabakiak hartzeko. Ez da bebalitxo erabakiak hartzeko, alperrik dabiz. Ez da interesante mila adierazle batzea, hoba da, gitxi batzea eta oso esanguratzea, oso kritikoak zentzu horretan, jakiteko benetan planteatu genuen helburua bete dan ala ez. Eta hori kostatzen da finatzea, baina merezera balegin hori egitea. Bestela, adierazlez beteta goten gara, pentsatzen dugu, ez dakit noiz impiko denporarik lan itxeko, honek batzen nahikoa lan, ikutzen dugulako, baina gero ganera, ikutzen badugu sentsazioa, ez dira erabili, ez da bila balizio, benetan jakiteko, ondo enfokauta gauzen ala ez, ondino betxarra. Orduen, emaitzak jasotzeko adierazleak, zeren inguruko adierazleak, gaur egongo dire, batzuk ekintzetara bideratuta eta beste batzuk helburuetara bideratuta. Zentru honetan,
izenburuekin nahikoa da, baina esate baterako. Egiten da bena da percepzioa jaso, euren ekintzen inguruko percepzioa jaso. Familien asebetetzea euskara eta euskal kulturaren alde egiten den lanarekiko. Bueno, familiena bada, gure bezeroak diren. Oin, euskal kultura bada, igual eskolaz kanpo egiten diren bestelako ekintzen inguruan izan daiteke, edo ikasleen asebetetzea ingurumenaren alde egiten den lanarekin. Langileen asebetetzea euskara eta euskal kulturaren alde egiten den lanarekiko. Ez eurekin, ezik eta berriro be herrira begiten, bai? Familien asebetetzea ikastolak ingurumenaren alde egiten duen lanarekin. Bueno, eta gehiago dauz, ez dut, gehiago jarri dut zela, baina da, kasu honetan, zentratu dire bat ezbe, percepzioa jasotzerekin. Guk egiten dugun lana zelan bizi da. Eta hor, askotan, zentrozko egiten da da, udaletxeagaz proiektu desberdin eparekez, udaletxeak galdetu. Edo horra lertu dira elkarte desberdinek eta horrei galdetu. Ez bakarrik, segurunik familietan eta ikasetan zentratzen dira askoz derrazaga dalako datuak jasotzea. Eurekin inkesta bat egitea, beste larrian egitea baino. Orden zen edo batzutan esfortzu aldetipen baloratuen behar dela. Baina zi behar bada, konbokatzen udaletxeko egin hori eta ez dakizien elkarteri eta batzutan asko kostatzen da informazio hori lortzea. Orden, igual, hasi diren etxekoetatik, ez? Baina, orduen, hemen percepzio adierazle batzuk jarri da bez, baina bestelako errendimentuzko beste batzuk egona dire, egin dugun, alaztogun egin, honen eragina zein izan da. Hemen, percepzioa jasotzerakoan, azkenean, satisfakzio gogo betetzea jasotzen dugu, eta hori igual gehiago lotzen da helburuarekin. Ekintzak horiek egitearekin baina. Orduen, percepzio jasotzea interesante izaten. Azkenean, gure aleginak ze impactu erreal, ze eragin erreal eduki da inguruan. Hori jasotzeko. Eta gero, jasangarritasunaren inguruen, eta ingurumenaren inguruen, hor dira igual tangibia bat egiten diren ikintzak eta zentzu horretan, igual erraza bada ikustea lortu dugun, alaztogun lortu. Honerte bai, burbet, emaitzen arlo hori barria da zuentzat edo apur bat situatuta zauzi. Gana dela, odinatu bete, horren osoian ikusko badoz bastiro, zelan egiten da eta bar, horretu zuteago zari. Horretxi dut, apurket hiru atalak jasotzea erren, aurreraka markoan planteatzen diren hiru atalak jasotzea erren, Bueno, orduen, lehen izan dutzuet, gizartea eta berrikuntzaren arteko lotura planteatzen dela. Zuek zer esango zenkio dela berrikuntza? Berrikuntza ninguran niko zen duen lan, ez da? Zer da berrikuntza? Hemon hitz klabe batzuk. Kudeaketa? Aldaketa. Aldaketa. Bai. Ea? Bereizten dozu da sormena eta berrikuntzaren artean? Eta gizena interpretatu hori, baina... Sormena, gehienetan erakunde gehienetan pasatzen da, galdetu eskero oso garrantzitsua dela, edo zen motatako erakundetan, sormena eta berrikuntza. Gero galdetzen dozunien hori zelan artikulatzen da, erakundean, jaztain argi egote. Baloretan agertzen da, misio eta bisioetan agertzen da. Gero ja urteko planean esate baterako nun identifikatu da eta plan estrategiko lerroetan nun kokatzen den hori zaila bada ikusteko. Edo aurrekontu bat dagoen lotuta esate baterako sormena eta berrikuntzarekin. Orduen, sormena esan ginke labur-labur dala ideia asko jasotzea. Modu azke batean, oso labur esatearen. Eta batez belburu da harik eta ideia gehien eukitzea. Berrikuntza izango litzake bigarren fase bat, eta da ideia guzti horren hartu, errebisatu eta ikusi zen moduz egokitzen diren gure helburuekin eta aukeraketa bat egin eta egokitzapen lan bat egin. Hori egiten da momentuen da aplikatzen da momentuen ideia esan egite berrikuntza batean garitzen. Baina berrikuntza izateko
guztiz berria izan behar da, esan nahi dut. Ezin izan da beste inon existitu, edo bai. Zer iruditzen zuen? Bai ez? Berria guretzat. Eta hori ditzeke hobekuntza izango, zein maz? Guretzat hobekuntza batetik launean da berrikuntza, hobekuntza berak eramako zentu hobekuntza. Aldaketa berria. Eta hori berria da zuretzat. Hobekuntza berez ez da aldaketa bat? Hobekuntza da, zuk egiten hobekuntza da, nola baitzuk prestatzen duzuna, jakiteko zer egin duzun, eta gero egiten duzuna hobeto gertako da berrikuntza. Ba, ez zuk lan ikusten duzuen? Ez, gatzuk ez? Egin esan, larren enrollatuko honetan, ze aditu ebestira dozkartzen. Ego eskaraziko gain hemen. Kontzeptu oso urbila da. Batzuk esaten da berrikuntza dela oso radikala danen eta oso salto kualitatibo handi bat ematen danen, bai? Eta bestela beste guztiak hobekuntzak direla, bai? Baina berez ez dela berrikuntza. Aldiz, beste aditu batzuk esaten da zuek esan duzuena lehen, guretzat barria bada, guretzat pausu bat aurrera bada, handia bat txikiagoa, berrikuntza bat izan lehike. Eta bai, hobekuntza bat, bai. Orduen, ez larregi arduretu kontzeptu egin. Azkenien da, guretzat garrantzitsu edan hori, martxan jartzea, eta beste engandik ikasiko dugula? Egiz esan, oso zaila da, zozer barria guztiz zerotik hastea, zozer barria asmatzea. Beti dagoz zerbaitetan oinarrituta, eta ganera, sormena bai da, ideia desberdinen loturak egitea. Enfoke, ideia, desberdinen loturak eta kombinazioak egitea. Orduen, zozeren ganean egin behar dugu, oinarri bat beti egongo da. Gero enpresa munduan eta inok ez da bena lortzea bereizteko desberdintzeko besteen gandik, barro pilen da bezkreston lanak ez, baina badakizu oso denpora gitxi tardatzen dela harrapatzen hori barriro ez, eta ganean aurre hartzen dutze. Zentzu horretan, guretzat, berrikuntza izango da, gure zenturan fokoa jarriz, zer egin geinken desberdin hobetzeko eta gure helburuetara hurbiltzeko. Eta horretarako, sormenera bueltatuaz, horretarako espazioak sortu beharko dugu, hori errazteko, hori sustatzeko. Zer puntutaraino gure zenturetan, sortzen dire espazioak, errazten da sormen prozesua. Hori egituratuta dago, zaren edo dara? Horretan inoiz gelditu gara? Buru gehienak ezetz esaten duzuen? Zentzazioa dago. Erakunde gehienetan gau gertatzen da. Gauza bat da ideia, oso garrantzitsua da sormena sustatzea eta bat, eta gero galdetzen duzunean ze modutan egiten duzuen, nik aldera bat egiten dut ebaluazio prozesuetan. Ni langile bat naz, erakundeanetako langile naz, eta ideia on bat daukat. Lanean konturatu naz gauza batzuk aldatu aldirela eta beste era batera egin, eta ideia on bat sortu jat. Nori esaten dutzat, non bideratzen dut, nora, nok erantzun godoz, non jasoko da hau, zer egin behar dut. Bai, badau ibilbide bat markauta, olako kasuetan, esate baterako? Bai? Pedagogiketan, pedagogikoan, bilatu, zentu bilera eta jaso. Orduen, ni jasotzen da, jasotzeko bai badau nora bideratu hori bat. Aukera da behintzat. Eta hori... Gertatzen dena da isiltasuna dela nagusi, askotan, hori da beste kontu bat, baina aukera eman. Eta uste duzu jenteak argi dekola hori dela bidea, eta badakizela nola jo, existitu arren, ez da hori erasoa. Zikloetan banatzen gara, eta gero pedagogika dakau ziklo bakoitzak koordinatzailea doia, eta aportazioak hori egiten dira. Bai, nik uste dut gainera, jendeak gero eta joera gehiago da duela koordinatzaileen bidez bide hori jarraitzen. Bera pertsonalki ez badu momentu aukeratzen edo horkitzen, bueno, beste kontu bada gero esan duguna, ez da, gero bideratzen da. Baina
bueno, bidean ikusten dut. Bale. Bueno, lehenengo fase hori garrantzitsua da, nintzen. Bai? Gero hori, bigarren izango litzeke eta beranpizua dauka, klaro. Imagina, nik indotela alegin guztile, bide hori jarraitzeko. Ze hori ere gero noizbait entzun izan da. Ni bota nuen, ni bidali nuen, bai? Hori be entzun izan du, gero, ez da? Horan horrek esan nahi du gero, ez dela egon erantzunik. Igual ez dela bai erreza gero ere. Batzutan gauza pertsonalak izan daitezkelako, eta beste momento batzutan, igual, bai mailakoak, edo dana alakoa. Ordan, bueno, erantzuna ematea ere... Erantzuna jaso dugu bitxienez, ematen duzuen? Ni ados nago berak esaten ari nahi. Bidea bat daukagu eramateko gure ideiak eta non agertzen dira, heltzen da, heldu behar den dekoraino. Baina normalean non gelditzen dira. Oso gutxi ideia gutxi, errezak diren ideiak aurrera eraman alizateko eramaten dira, baina esain errezak direnak bertan bera gelditzen dira. Bai, erantzuna daukazu, ezin da onegatiko estean horretenak, baina bertan bera gelditzen dira. Ero ziklo ezberdinetan, lehentasun ezberdinak daudelako eta ez dakize, jendeak pentsatzen du modu ezberdinetan, eta gutxe zenbait ideia ez dira txartzen. Eta izan dezakezu ideia oso ona eta guztiontzat baina zu pentsatzen duzuna guztiontzat ona dela, baina gero da txartzen. Edo espazio falta dela eta jendeak izaten duelako, eta gure ikastetzen. Ideia bat daude eta eramaten dira pedagogikaraino, nonan dauden koordinatzaile guztiak eta zuzendaritzako partaideak eta dana. Bale, hor, pentsabidako hori, partaidetza sustatu nahi badugu zentzu horretan, zen lan lortu jendearen espektatibak ez frustratzea. Igual ondo kokatu behar da, ondo komunikatu behar da, zein da prozesua zertarako da, zein baldintzatan, zein da prozesu osoa. Eta zeintzuk diren aukerak ideiak aurrera ateratzeko doez, ez dakit, bai? Errezena eta gero zailena konpontzeko izaten da pertsonen frustrazioa, espektatiben frustrazioa bat ez dira. Zuk nire alegina eskatzen dozu, eta hori inkastetan da gertatzen dazu. Zuk nire alegina eskatzen dozu, eta bueltan ez toztazu zer eskaintzen. Nik ez dakiz gertatu zen horrela. Oso sensiblea garenez, ja aurreko zaian esan dutzuen, oso sensiblea garenez, hori honen gelitzen daki. Urrengorreko. Arantza bat hor dago. Eta ordein urrengoan barriro eskatzen jakunien, hori partaidetza eta gure borontatea eta gure alegina, jarreri beste bat da. Orduen, prozesua ondo diseinatzea oso garrantzitsua da, diseinatzea bigarren atal hori zelan kudeatu oso garrantzitsua da, baina bezbe, komunikazio guztia zaintzea honen, komunikazio guztia. Erakunde gehienetan komunikazioa ez dugu nahikoa zaintzen. Eta komunikazioa arazoak dauz toki guztietan. Hori bai izaten dela erronka orokor bat. Jakintzat emoten dugu zen bat kontu, eta egin dugu kriston lana, eta beroztuko lezain du komunikazioa bertan bera gelditzen dire, iniziatiba asko. Orduen, olakoetan, sormen eta berrikuntza prozesuetan behin gauza bera gertatuko da. Jentea situatzea eta identifikatzea ezin izan leheken bidea noiz eta zertarako garrantzitu izango da. Hor, aurrerakan ikusten da, ez? Berritzeko gure helburuak eta estrategiak nola zehazten ditugun. Hori da, apurbet aztertu beharko duzuena gero, bai? Ikastetxearentzat berrikuntza zer den hausnartu eta definitu da. Gauza da, Eusko Jaurlaritzatik datorrena, hezkuntza sailetik datorrena. Eta zuek ikastetxe moduan egin duzuen hormarketa hori? Guretzat zer da berrikuntza? Hori da, igual, aztertu beharko duzuna, gero. Baina, orduen, jakinda hori, bereizten berrikuntza sormen prozesutik. Berrikuntza da, sormenaren ideia horren aplikazioa. Hezkuntza paradigma berriak eskatzen dituen aldaketen inguruan hausnartu dugu gure realitatera kardi gure ikasleen beharrizanetara egokitu. Zein da gure funtzionatzeko modua? Erreaktiboa, hau da, datorrenien hezkuntza sailetik egin beharra dago, edo gure iniziatiba hartzen dugu, gure ingurua eta realitatea kontutan hartuz sustatzen dugu ideia desberdinak jasotzea edo identifikatzen dugu
zer landu behar dan, edo zer zaindu behar dan bereziki, zentru moduan. Bada horretarako espaziorik egokituta, hausnarketetarako, ez dakit igual klaustroa izan alda, baina ez dakit zen moduz funtzionatzen da zentzu horretan. Zer iritzi batzen. Inguruko beharrak edo zentruko beharrak identifikatzen dugu zuen inguruko hausnarketak proposatzen dugu edo hobekuntza taldeak. Hobekuntza talderik badeko erantzeko formatu bat, esan nahi dut, ez dugu kideak ezin beri. Proiektu taldeak izan aldire, ez proiektuak identifikatzen dugu. Bueno, bortik joan alda hausnarketa duen, bale? Eta gero, berrikuntzen ondorioz lortutako emaitzak komunikatzen ditugu berrikuntza bat martxan jartzen badago, zozeri erantzuteko da. Benetan hori, gero, da gizartean esan dugun gauza bera. Benetan, ziklo guztia izten dugu, badau ekintzen ondorengo hausnarketa bat, benetan helburua lortzeko balizia izan dauen, eta merezi dagoen eta egokia dan aldaketarik egitea da ez, hau da ziklo osoa bete dugu, edo egin genduen etor gelditu da, horrenborako. Bueno, orduen, sormen eta berrikuntzare artean, bueno, hor bada dauz, eta zuek segurenik ezagutuko dozu ez, hainbet tresna metodologiko dauz, sormen dinamikak dauz, giroa sustatzeko, jendea aktibatzeko, talde dinamikak dauz, arazo baten aurren, egoera baten aurren ideiak atradatzeko, esate baterako ideia jasa eta holakoak oso ezagunak bidez, tormenta ideaz. Holakoak ezagutuko duzu ez, ezta? Edo? Eta hor bat dauz, bestelako tresna asko, gorgo helburua ez da horretan sartzea, baina bai, ikustaraztea zer puntutaraino, horrek, igual kelan ere biliko duzu ez eta dana, ikasleekin, eta zuek, erabiltzen duzu ez? Horako tresnak apurret dinamizatzeko lantaldeak eta ideiak behar dugu zen, esan nahi dut, Edo beti da, venga, espontaneoki atara ideiak ataratzea, batzutan blokeatzen gara, ez? Ataskatzen gara, holakotan akorretaz ari holako tresnak erabiltzeaz? Horretarako da, laguntzeko, aurrerantz egiten, Eta gero, sormen tresna duzu moduen, gero badauz bestelako tresna batzuk lehentasunak esartzeko, irizpideak markatzeko eta horren arabera erabakiak hartzeko. Orduen, horrek oso ezagunak dire, interneten sartuz gero nire erutan agertzen dire, baina tresnak baino ez dire. Tresnak baino lehenago hausnarketa duen behar da. Zer puntuteraino, sustatzen dugu gure lankideen artean sormen prozesuak. Jakingo zenki esaten zein modutan sustatzen duzuen sormena lankideetan. Zer, klaro, pasillotatik entzuten duguna bada oztadozetarako denborari, onarten hau, kokote gaino nola naz, zer, azto emoten denik girorik interesantena sormen prozesuak markatzeko. Gero, gainera badakizue sormen prozesuetan askatasun giro bat egon behar dela. Ni formazio asko moten dut horren inguruen eta erakundeetan nahi da sormen prozesuak, baina serioak. Tontokeririk esan barik. Orduen ez da sormen prozesua. Dentro de un orden esaten da, ez da? Dentro de un orden. Sormen prozesuetan tontokerizek esan dire. Tontokerizetatik batzutan idea interesantik atatzen dire, baina horra heldu behar da. Eta askatasun hori espada eta bilurrez kokatuko badago, ez direlako onartuko segun eta zeintzu kontu, orduen ja ez dago. Ez jarriz sormen hori sustatzen. Orduen, ez da bakarrik espazioak sortzean, gero giroa zaintzea be bada. Eta zer puntutaraino laguntzen dugu horretan. Talde arduradun sarien hor badeko zuen lan. Arduradun sarien egin zer puntutaraino errazten duzuen, sustatzen duzuen, pertsonak ideiak lantzea, eta proposatzea, eta bideratzea, animatzen duzuen horretan. Esan dugu prozesua hor dagoela, baina gero gure lana aktiboa da zentzu horretan arduradun sarien egin dinot, Orduen, hori be, kudeaketa horreratuaren ereduan planteatzen da, hor arduradunok badeko zer egin eta zer esan. Eta batzutan, ideia berrien horren gure jarrera irekizia izen berrien, hala nahiten dugu. A ez alteratu txiringitoa. Gero, orduen kontu zolako.
Orduan ikusten duzu, bata da espazioak, beste bat da giroa bera zaintziak, beste bat izena da arduradunen lana guzti honetan. Eta gero hori planifikatu, egituratu eta bidea oso ondo ezagutzeko. Eta bidea horren ondorioz, itxi, hausnarketa baten itxartez, eta ikusi zeintzuk izan diren aldaketak eta hobekuntzak prozesu guzti hori zaintzeko. Bai, situatze sari berrekuntza kontuetan? Bale, orduen,